Asterion Baionako errobi bazterruntarik Baiona hementik aintzina izan da Translatin antzerki festivalaren hiriburua. 10 egunez hemen gaindi eta inguruko herrietan 12 antzerki berri ikusiko dira, gehien bat Txiletik etorriak eta horien artean Emabide izeneko eskal antzerkia, Frank Dolozorek guretzat ikusi duena. Oskar Epelde hura izan da Doniaroitzuneko errealizadore gazten festivalean Puleo Prun izeneko pelikulaz aritzeko, hunen egileak direlarik ere Iraniako Persepolis izeneko pelikularen egileak. Eta ni hariko nazauzue, agas aldatzen ari den higiezin edo etxegintzako merkatuaz. Higiezina edo etxekintza ez da krisian, baina krisiaren eragina senditzen hasia da. Barnekaldean etxen salprezioak eta alokamenduak apaldu dira. Kostaldean etxen salprezioak zonbait apaldu dira, baina ez denak, aldiz alokamenduak doi batean merkatu dira. Haatik, itsasbazterreko goi mailako etxeak beti prezio gorenetan segitzen dute. Arte bat ari da egiten, bi populu hoien artean, bi jendetza hoien artean, eta hola kostaldean ere ikusten dira gauzak saltzapen gutiago egiten, alokaiduak bai ez da badatzen, maizagun 6 eurotan balin bada piso baten alokaidua eskatzen, berroita edo 5 eta 50 aldenez alkilatzen. Horren erosliak du zera merkatua egiten, eta kostaldean ere, alokaidu eta heltzen bada negoziaketa, erran nahi du egiazki laukaida zalek ere egiten dutela merkatua eta ez etxe dunek edo apartamentu dunek. Merkatuaren gelditze bat beraz eta duda handiak ere geroari buruz, duda handienak bankuen inguruan eta dudak ere beti aldatzen ari den etxegintzako legediaren inguruan, hori guziak inbertitzaile pribatuak hertsatzen dituelarik. Bankoak berriz seriosten hasi dira, galdetuz adibidez, ekarpen bat erosleari lehen bezala. Horrek prezio apaltzeak ekarri edo ekarriko ditu, bestalde, otsailetik goiti, salmenten mozkinaren zergaren kentzea, 15 urteko epetik 30 pasatuko da. Zelie legearen ahala murriztuko delarik. Il y a encore un certain intérêt, sauf qu'effectivement... Zeliren interesa tipitu da, zeren inbertitzaileak bi gauza espero ditu, alokatzeak ekartzen dion 3% interesa urtekal, eta 15 urte eta gero saltzearekin mozkinaren egiteak. Berriz, bermoldean inbertitzeko, hobetu zorela aloiomenduaren parke pribatua. Hots, lekuko jenderentzat arazoak aintzinean dira. Parke publikoak ez baidezake ekoitz, haren galdera guziaren heinekoa. Aldiz, kanpotik jendea beti eta gehiago etortzen ari da. Vous habitez à Hendaye? C'est marrant, tout le monde me pose cette question. Oui, c'est un peu obligé, non? La presse locale. Oui, non, on commence là ou? Oui. Ouais. Non, j'habite pas vraiment à Hendaye, je suis là pour quelques mois. Marjan Satrapiren liburu baten adaptazioa, Marjan Satrapi berak eta Vincent Paganodek elkarrekin egindako bigarren filma hau Puleo Prun edo oiazkoa aran eraran maitasun istorio bat da. Teheran 1948, bibolina iotzen zuen ospe handiko gizon batek bizitzeko nahia ere galdu du bere bibolina galdu duenetik. Hori da filmaren lehenengo minutua, oheratu egiten da heriotzaren itxaroan. Et après le film, c'est les 8 jours qui précèdent sa mort. Donc quand il est couché, il repense à toute sa vie, à son existence. Et voilà. Alors comme je disais, c'est une histoire d'amour et puis évidemment il va vers la mort, mais c'est très drôle aussi en même temps. Izan ere bibolina beste bi seme-alaben ama den bere emazteak apurtu ziola jakingo dugu. Baina ez da ez pelikula tristea Paganodek esan digunez, hiltzea ere barregarria izan omen daiteke. Mais sa femme aussi est victime, c'est ce qu'on explique dans le film, c'est que tout le monde a des raisons. Et finalement, c'est pas son violon brisé qui le pousse vers la mort, c'est autre chose. Mais ça, il faut aller voir le film pour comprendre. Papa, il me faut absolument une nouvelle robe. Vincent Paganot Persepolis filmaz aparte komikiak egin ditu orain arte eta egiten jarraitzen du, adin nagusientzako Pinotxo egin du adibidez. Lehenengo aldiz egin du lana benetako aktoreekin eta sorpresa ona izan da aktore onak omen baitira. Pozik dago Marjan Satrapirekin,
ura maite espalu masokista litzatekeela esan digu. Antzeko begirada omen dute gizarteari begira, biak ere nahiko etxita, baina Marjan Satrapi Paganot baino idealistagoa eta erromantikoagoa omen da. Donibane Loitzuneko festivalak 10 film erakutsiko ditu guztira astean zehar. Inguruan dabiltzan kazetariek kalitate handiko filmak direla esan digute, juratua osatzen dutenek ere bai. C'est super d'assister comme ça des premiers films qui ont une telle maîtrise et dans des univers très différents, de pouvoir voir autant de choses comme ça en une semaine, et une impression d'avoir fait 4 fois le tour du monde, quoi. C'est génial. Taulen gainean, iparraldeko 9 emazte, Emabide antzerki dokumental berria eskaintzen ari. Emabide edo emaztean bideak gurutzatzen direlarik, Maputxeak egin zuten lekukotasun bilduma euskal giroan berpiztu dute. Eta norken dagaren zidan neri, herri batean biziko nitzela. Aktoreak ez direnekin eta dudarik gabe. Bon, askifite randiat baiet, zenakin bate, zerebus ari ginen, bena, pentsatu diat, enila bi aldiz holako parada ikukanen, eta, aitzina jo eta jungira. Bena, izigarriko elkartasuna bada eta gure artean, eta, proiektu ejarra da, zinez. Enetzat biziki interesgarria da, hola ikustea, bederatzi gira, bederatzi bide diferente, eta adin desberdinak ere hainitzik hasten da elgarrekin lan egitean. Gaiz duzu, taulen gainean aritzea? Ez ditu saik bate, eta lan gainen hartzia, segure beti mentuz ez da gai, mena holako piloa batiat tripaen barnen, horran izala eta lan gainen. Testua ez dugu ikasi, ez dugu ikasten, mintzatzen gira fazinez, ez da bat ere idatzia, untsa da. Natural izarete. Bai. Halere, forma ematen eta bederatzi aktoreak laguntzen zuzendari bat. Très confiant, je trouve qu'il y a une puissance humaine. Pozik nago, jendetasun handia baitute, bi astez lan ikaragarria egin dute, denek dugu zerbait errateko, emateko, oroitzapenen artean denetik baita. Nahiago dit txiki hobenak, nahiago diat hobenak txiki. Egia, bakotxak gure gora beherak, bena, badia izkerri interesantak denak, eta gogorak, ingerla, eta guk ez dugu holakoik ezagutu, ega oartzen gira, zer zeizaiten alden, amini bat. Margaritek aipatzen dielaik gerla, niko zuetutuak ikusi, edo duniak aipatzen dielaik bi kulturekin bizitzea. Parmi tous mes camarades, il m'a montré du doigt, il m'a dit « Tu dégages d'ici, t'es pas en Algérie, tu t'assois pas par terre ». Donc là, je me suis levée et je lui ai dit « J'ai autant de droits que toi ». Donc à ce moment-là, il est parti chercher son fusil de chasse. Bihar goizeko lanoek ez lukete luzatu behar egunean barna eta iguzkiak haien tokia hartu behar luke aski laster goizean. Temperaturak berdintsu izanen dira, gorenak 20 eta 22 gradu artean kokatuz. Besterik gabe gaurkoan horretan uzenzetuztegu, biztana bihar ere arratsaldeko 6etan hor izanen gira astearen elgarrekin bururatzeko, pasa gabon bat eta bihar arte.